hain zuzen, greba jardunaldi honi buruz ere gehiago jakiteko gurekin da Aimar Loiti, ikamako bozeramalea. Egunon. Kaixo, egunon. Bueno, faxismoaren aurka eta euskal hezkuntza sistemaren alde deitu duzue greba. Zer aldarrikatuko duzue gaurko jardunaldian? Bai, gaur egun garrantzitsua Euskal Herriko ikasleontzat, izan ere behar dugun hezkuntza aldarrikatzeko eta euskal hezkuntza sistema propio baten alde kaleak hartzeko eguna izango da. Puska bat, dinamikaren azalpena egiteko nik jarriko nuke abia puntua ikamaren bigarren kongresuaren amaian. Izan ere, kongresutik ateratako jaurri ponentziaren ondorio nagusienetariko bat, bazen, egungo testu inguruanen aurrean eta hezkuntzan ematen diren zapalkuntzen aurrean, guk planteatzen dugun hortzimuga edo helburua badela hezkuntza sistema publiko eta komunitarioa. Zentzu horretan ulertzen dugu horretara iristeko lehenago aurreko estenatoki batetik igaro behar garela, hain zuzen ere hezkuntza propio bat eskuratzetik. Hezkuntza propio batek emango liguke nahiko botere egitura eta burujabetza kuota nahiko, ikasleon interesetara eta oro har guk nahi dugun hezkuntza eraikitzeko. Beraz, uste dugu hezkuntza propio hori ezinbestean independentziatik etorri behar dela, eta independentzia tresna gisa ulertuta, independentziari esleitu behar diogu aldarri edo helburu batzuk. Beraz, ulertzen dugu gaur aurrera eramango ditugun mobilizazioak izango direla bestelako balio eta ideiak aldarrikatzeko, izan hezkuntza euskalduna, hezkuntza feminista, antifasismotik egungo koiunturaren aurrean eta ja estrukturalak diren ideia eta balioen aurka mobilizatzeko eta ikas baldintza duinak aldarrikatzeko besteak beste. Horre, hain zuzen, aipatu ditugu adibide ezberdinak, eta ez dakit, akaso faxismoare errotzen ari da hezkuntza zentroetan? Bai, nik uste dut hau irakurketa partekatu bat izan daitekela, egun artikulatzen eta zabaltzen ari diren ideia reakzionarioak jada errotuta zeudela aurretik. Soilik gertatzen dena, nik uste dut bereziki aitortza eginez mugimendu feministari, azken hamarkadetan egin aurrera pausu garrantzitsuak eman direla gizarte mailan, eta horren aurka, oldarraldi bat edo abiatu dela, eta hor, sare sozialen garrantzia adibidez aipatu dezakegu, eta hezkuntza eremura ere iristen ari dela. Eta ikasleak eta gazteak, sare sozialen bidez bereziki, jasotzen ari garela egunero mezu oso arriskutsu batzuk, eta, jada errotuta eta agian iskutuan zeuden ideia batzuk, azaleratzen ari direla eta artikulatzen ari direla. Eta irakasleen kasuetan? Ikusi dugu, ez? Nola kurtso hasieran Leioako kampusean irakasle fasistaren kasua, orain Gasteizko kampusean. Agian ez da zerbait berria, irakasle horriek aurretik bazeuden, baina nik aitortuko nuke kasu hauetan bereziki ikasleriak eta ikasle mugimenduak egindako lan militantea, nola izan den gai identifikatzeko irakasle fascista hauek, eta horren aurrean ikasle asamblak artikulatu eta erantzun bat emateko. Ez dut uste zerbait berria denik, baina bai gaude momentu oso garrantzitsu batean, horrelako kasuak ongi identifikatu, arduraz jokatzeko eta erantzun irmo bat emateko. Irakaslekin jarraituz, jakin nahi dugu, ea nola ikusten dituzuen hezkuntza munduan, sartzen ari diren profesional berriak, beraiek ere prest daude hezkuntza eredu propioaren alde borrokan jartzeko, konpromeso duten profesionalak dira? Nik uste dut, ez dut kontrakorik esango. Ikusten ari gara nola orain arte greba deialdiak egin dituzten, orain berriz ere grebara joko duten irakasleek. Ulertzen dugu hezkuntza edo
hezkuntza duin baterako eta ikasbaldintza duinak bermatzeko, irakasleen lan baldintzak ere egokiak izan behar direla, duinak izan behar direla, eta beraz, hemendik bat egiten dugu hezkuntza publikoan aurrera eramango duten greba deialdiekin. Hezkuntza eredu propioa aldarrikatuko duzue gaurkoan, jakine dugu, aipatu duzu, zertzela ezberdin batzuk aipatu dituzu, baina jakine dugu nolakoa izango litzateke eredu hau. Bueno, ulertzen dugu aurretik aipatu dan bezala, independentziaren eskutik hezkuntza propio bat lortzea ezinbestekoa dela, ondoren eraikitzen hasiko ginateken hezkuntza horretarako. Ulertzen dugu hezkuntza dela estatu baten eta sistema baten erreprodukziorako ezinbesteko tresna eta zutabe, eta zentzu horretan egungo hezkuntzaren helburu nagusia da sistema kapitalista cis-heteropatriarkalaren erreprodukzioa bermatzea. Beraz, guk eta horrez gain, Espainiar eta Frantziar estatuen logiketan kokatzen den, eta hauen berriz ere, erreprodukziorako tresna gisa. Beraz, ulertzen dugu hezkuntza eredu askatzaile batek ezinbestean bermatu behar duela Espainiar eta Frantziar estatuen logiketatik kokatuko den hezkuntza bat, gure herriaren biziraupena bermatuko duena, hezkuntza feminista bat, emakumeak eta subjektu disidenteak aldunduko dituena, eta nolabait feminismoa ulertuta ez soilik borroka sektorial bat bezala, baizik eta ikuspegi orokor bezala, eta arlo guztietan txertatu beharreko borroka edo tresna bezala. Bestalde, ulertzen dugu egungo hezkuntzak interes ekonomikoen baitan moldatzen direla, eta beraz, aukera berdintasuna bermatzeko, beka eta matrikulazio sistema duin bat erdiestea garrantzitsua dela, eta oro har ulertzen dugu balio aurrerakoiak zabalduko dituen hezkuntza bat ezinbestekoa dela. Hor, izan zarete Euskal Herriko administrazio eta hezkuntza sail ezberdinekin planteatuz hezkuntza eredu berri hau? Bueno, ez gara iritsi Euskal administrazioetako hezkuntza sailetara, baina oro har ikamaren filosofia bada balio eta ideia partekatu batzuk, zoru komun bat partekatzen dugun eragile eta antolakunde ezberdinekin elkarlanean jardutea. Zentzu horretan EHUko errektoretzakin harremanetan gaude, ikastetxe eta zentro ezberdinetako zuzendaritzarekin ere harremanetan gaude, langileriarekin ere sindikatu ezberdinekin harremanetan gaude, eta bestalde ikasle mugimenduko bestelako eragile eta antolakundeekin ere elkarlanean jarduteko borondatea badugu, izan euskara taldeak, talde feministak eta abar. Gogora ekarriko dugu, gaurkoa, martxoak 20, osteguna greba jardunaldia dela, ikamak deitua, ez daitzuk izango dira, gaurko mobilizazioak? Bueno, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan mobilizatuko gara, 4 mobilizazio horiek 12etan hasiko dira. Ulertzen dugu egun osoko jardunaldia dela gaurkoa, eta zentzu horretan, elkarrizketa hau egiten ari garen momentu honetan, ikastetxe eta unibertsitateetan piketeak burutzen arituko direla, eta bestelako ekimenak egingo direla, kedadak egingo dira garraio publikoan, eta antolatutako autobusetan etortzeko, ikastetxe eta herri ezberdinetan gosariak antolatu dira, eta ondoren ikasleria guztia batera joango dira mobilizazioetara, eta bar. Guzti hauekin gaditzen gara, Aimaer Loiti, ikamako bozera male, eskerrik asko gizonetan gure Eskerrik asko zuei.